eta erditzi, iritsuta amabostera bakatu da denporia. Beraz, kontutan eki, okuak, aiatola, bezlaian eta tramantzikua. Aiestaran, Kirtenak, Artaburuk, sortzi. Atzian prest, Pitaline, Itzilot, Matabakua, Romaboga, Darizoa eta Tangadia. Errogeta amaika. Atzian prest, Mesedez, Aztopotruak, Ireinoia, Zipla eta Apartapareti. Sankolate, Amazazpi, Bat Zazpi, Karakas, Paketak eta Ireinoia. Frankuko, Hogeta, Amairu. Alpozik zenbaki jaz. Amuna makurra, Hogeta, Amar, 1-0, Hogeta, Amar. Apurtu arte eta Sariu. Rotables, bat. Antzarkokura, rotablesek zabaduko da. Txanga, Larogeta, Zazpi, Sortzi, Zazpi, Zeta txanga. Kubitzari, Larogeta, Emeretzi.